herri euskaldunetako jendeak nik uste dut beste era batera tokatzen zaigula idaztea. Ez hizkuntza idatzi klitxez betetako nik hizkuntza porlandua edo deitzen detan grazi gutxiko guri belarrean grazi gutxi egiten digun hizkuntza horretan. Baizik eta beste zerbait asmatu behar dugula. Arrazoia ez dago edukitzerik, liburu berriaren karietara solastu gara Iñaki Segurola filologo azpeitiarrarekin. Ez dago eskubiderik izaten danean bezala, gauza gertatzen dirat, baina ez dago eskubiderik ez luke ala behar. Arrazoia eduki egiten da, eta denok gabiltza arrazoia edukitzearen atzetik burruka batean bezala. Eta norberak arrazoia eduki gabe bizitzen eta bar ikasi beharko nuke. Da, bueno. Nahi bai ezu deitu surrealismoa, nahi bai ezu deitu eromena, da, gutxoera bera, hemen, ari naiz, horrealdetan da horrealdetan arrazoiarekin, arrazoiketarekin eta bar, eta ari, eten behar da zarekin. Zeleberkeriekin, arrazoi gabekeria batekin, hor agertzen diren postneuroleptikoa, baketa termodinamikoa, pagopea, zer da, ez dakit zer da. Zergatik internet, hoxe bera galdetu zidan, ez dakit nork. Bueno, ba, hizkuntzak segitu egiten duelako bere bidea, eta nahi hizkuntzak eskatzen dit, edo belarriak, edo barruko belarriak, edo dena delakoak. Ba, internet, ez da gauza boteretsua, ba, internet, eta punto. Indarretatik edo. Claro, ba, internet. Erabiltzen du da nitz bat esateko askotasuna, euskadi eta askotasuna aipatzen du gainera. Eta hori da gurea orain, euskadi eta askotasuna eta nazkatasuna eta askotasun da gehiagitasun horrek ekarri digun ba hori, eskafandra baten barruan bizitzea eta ni bizi naizen inguruan kasik dagoela era sanoago batean hartzen direla ni moduko pertsonajeak, ba, erdiparrez, erdi bromatan, adar jotzen, oin egin alde, getzegia ze, oin aztek, ire liburu pute hori, batek esango izu, beste batek esango izu, ba, ezin hauletzen da guztu, era sanoago batean hartzen direla, bai, uste dut, aurretik egin zerbait, en fin, ofizioik ezin behar dela, eta batek asularri irakurri behar dula, eta pasatu ditula urteak, belarria eta eskua trebatzen eta zeratzen gero zerbait izango baldin baduka, ba, eta just esateko. Ni hogei urtekin eta idazten hasten zen jendea, idazten hasten dan jendea, ez dut sekule ulertu.